Nabaritzen jako erlojua bai basekola zoze, ezta? Hor zoze ezabatu dutela Orbeien. Hori da, hemen herrian esaten da hor Rei Carlos jartzen zuela. Bolondres asko, karlista bolondres asko atera ziren herri honetatik, orduan dirudienez Carlos erregeak premiatzeko eman zien erloju hori eta hor jarri zuten. Fijatzen bazaie gainera, goiko partian C7 baten arrastroa geratu da, Carlos VII. Pues hemendikan jende asko joan zen karlista datara Carlosen alde, eta horiek gerra galtzerakoan egin zieten, herrikoei egin zieten izen hori ezabatzera. 1875, ez da? Osea, azken guda karlista. Orduan, hortxe dau parteatze horren aztarna, hor goien. Azkenen hemen Iturgoien gagoz, ez da? Lizarraldean, Lizarra izan zen, gainera, segurazki geografikoki karlismoaren bihotzia, hemen izan zen, estatu karlistaren hiriburua, ez da? Lizarra izan zen hiriburua eta hemen gertu zeuden herrietan jendea orokorrean karlista zen. Foruen kontua eta hola eskubide batzuk zituzten lurrekin eta hori arriskuan ikusten zuten gainera, gero ere pentsakera oso kristaua zen, orduan badauka zer ikusia horrekin, ez? Tradizio politikoa ondino mantendu zen, orduan guda ostean? Bigarren karlistadan oso karlistak ziren, baina gerra zibilan ere jendea oraindikan herri hauetan, Lizarraldeko herri hauetan oso karlista zen. Horregatik egon zen ere errekete bolondres asko. Oraindik zeukaten beraien aitonen edo birraitonen mentalidadea eta jarraitzen zuten ildo politiko berea. Dirudienez herri honetatik adibidez atera ziren 50 bat inguru, derrigorrezkintatan soldaduska tokatzen bai zitzaien 8 bat pertsona, gero falangetik beste 6 edo 7 eta beste guztiak, imaginatu, denak reketeak, karlistak. Eta etxe honen izenia orduan zein da? Honeri deitzen diote Kasalrekete. Hemen ondoka orduan zezan doztazu dela hau? Kasalrekete ondoan daukagun etxe hau deitzen diote Kasalkantero. Eta hemen Errepublika garaian EAJak egiten zituen bere bilerak. Presentzia asko bazeukan EAJak hemen herrian? Ez, normalen gehiengoa karlista zen, baina bazegoen talde txiki bat EAJkoa. Dirudienez hemen ongi eramaten ziren Errepublika garaian eta 20. hamarkadan eta baina gero ja gerra zibila hasi zenean, separatu ziren hemengo alkatea karlista konbentzitua esaten dena eta hemengo apaiza EAJkoa. Gerra zibila hasi zenean apaizak martxa egin zuen herritikan. Eta horiek dira garai hortako pentsamendu normalak herri batean, ez Lizarraldeko herri txiki batean, horrela omen ziren hemengo herri gehienak.